Kaixo egunen, ni Aner naiz eta gaur trikitixa ekarri dut eskola. Eta esplikatuko zen nola doan, bale? Mira, aurrena eskerren, eskubin daude, 23 trileka, botoi. Eta gero, eskerren daude 12 botoi. Eta eskubikoan desberdin iteue barrua eta iriki soinua, eta eskerrekoak iteu akompainamentua. Eta hauek jotzeue instrumentuan izena doinuan. Eta gero oskoak irikita itxiteu eta hartzeu haizea eta barruaka eta kanpoaka soinu desberdin egiteko da. Nola irekitzen duzuna oskoa? Eta baina hosti bat joko izuet,